Sakanako bere lagunok, azken urteetan antolatu dugu Sakanako emakumeekin batera kultur ekitaldi bat. Eta orain arte egin duguna izan da euskal kultura ekarri Sakanara. Eta aurten aldatu nahi izan dugu, eta Sakanan sortzen den kultura bildu eta erakutsi nahi izan dugu euskal pop rock musika inspiruko kultura ekitaldi batean, kontzertu batean. Azkenean importantea dalako, baita ere sustatzia hemen bertan egiten dana. Eta horretarako nahi dut animatu jendea kontzertu etortzeko, ondo pasatzeko, gozatzeko bizka bat arratsalde batean, gusteko ze gauza ona egiten dira, batzuk ezagutu ditugu, beste batzuk ez, baina gustatuko zaigu denoi, eta gainea horrela sustatuko dugu, lagunduko dugu Sakanan bertan egiten den euskal musika. Ni esian taldeko Fran naiz, eta larun betien Zurinetan diok egongo formatu akustikoen, esianen abesti batzuk jotzen, diska berriko abesti bate lorikoa, eta beste ipea, animetu denei parte hartzea guztien batea, eta atxalde politia pasako da. Maider naz, Tximbeletako abeslaria, eta animatu nahi zaituztet berrian aldeko kontzertu honta etortzea. Esan seguro politia izango dela, Sakanak asko dura emateko euskal kulturan alde, eta denon artean erra ingo dugu. Partaidean hau, eta konbidatzen zaituztegu denoi, berri egiten duen festa hontan, ilortean da animatu denoi, Inon baldin bada, nahi bada kale jira, nahi bada balada, nahi duzuen erako tximeleta gara, saltxarako premirik inon baldin bada, nahi bada kale jira, nahi bada balada, nahi duzuen erako tximeleta gara.